Kaixo lagunak. Aurreko bideoan proiektutxo bat sortu genuen Scratchen eta orain hau nola gorde ikasiko dugu, izan ere besterik gabe ixten badugu ezabatuko zaigu. Egingo dugun lehendabiziko pausoa, hemen ikusten duzuen barratxuri hontan izena aldatzea da. Eta horregatik izen berri bat jarriko diogu. Katua froga bat izendatuko dugu. Eta orain fitxategian klik egin eta gorde orain. Orain ja, gordeta dugu. Beraz, hemen klik egingo dugu, Scratch, eta ikusiko dugu nola sar gaitezkeen gorde dugun atal hortan. Orduan, sartuko gara hemen, gure fitxategi itxurako atal hontan, eta hemen izango ditugu hasieran sortu nuen katu bat, eta katua froga bat. Orain hemen sartzeko, ikusi barnean, eta berriro sartuko naiz. Espero dut erabilgarria izatea. Gero arte.